Bueno, nintza, espetxe politikan urratsak ematen ari omen dira, hori esaten zaigun behintzat eta zifretan eta nabarmena duen, baina tarteka izaten ditugu bestelako berriak ez da oso berri zabaldua, agian eta publiko guztia ere sorpresa zarrapatuko du, ulertzen ez baldin badun berriz galdetu, gaia jartzen ere, eta aurretik esan nahi binat, komeriak izen ditu dalako, hau lerro gutxietan ondo nola azaldu esateko. Azken udal hauteskundeetan, udaletxeetako zerrendak osatzeko garaian, luparekin egon itunan begira, ea Bilduren zerrendetan ote zegoen borroko armatuarekin lotutako jenderik. Kontua da azken zerrendetan ez zituztela aurketu, baina orduan aurreko legegintzaldiei begira hasi direla. Eta inguruko herrietan eta inguruan baditinagu kasuren bat edo beste, duela 40 urte espetxeratuak izan, espetxeko kondena guztia bete, duela 20 urte baino gehiago espetxetik atera, bere borondate guztiarekin 2019 eta 2023ko legegintzaldian zinegotzi egon zirenak. Bada, miatzen aritu dira, ea zinegotzi horiek dirurik kobratu ote duten, ez dute kobratu, baina alere, estatutik orain hasi ditun, duela 40 urteko kondena horiengatik ordaindu gabe dituzten kalte ordain horiek eskatzen. Ipini dugu arima, ipini dugu gorputza, herriaren zapalkuntza, ez dadin gehiegi luza, baina gero etorri da. Relatoaren korpusa eta ireki digute tximista guztien kutxa, dena aztertu nahi dute, antza geruzaz geruza, ez da ona beste ontzat, mendekuaren biruza. Ez da ona beste ontzat, mendekuaren biruza. Haien arazoa baita gure existentzi hutsa. Errudenaren pixua, hemen batzuek daukagu, gertatu zaigun denaren, erantzuleak garagu, noraino eutsiko dugu. Isilik eta ondra du, jasan duen parte denak, jakina esan beharra du, besteek ez gure artean, egin dugu elkar zaindu, gurean ere zauriak, ez dira guztiz orbaindu, gurean ere zauriak, ez dira guztiz orbaindu, baina parkamenik ere ez zaigu inoiz ordaindu. Orain joan behar dugu, lehengoak ordaintzera, sarri pagatu
ostean, mila fiantza tazera, herria eratzi behar, dugu berriro atzera, gure zaurian berriro, ausartu dira sartzera, eta baietz esatea, bide bakarra ote da, igual esan behar dugu, gure neurria hauxe da. Igual esan behar dugu, gure neurria hauxe da. Eginez lotsatu gabe, egin nahi dugu aurrera. Eskerrik asko nintza, ez daunat ataka estuan, ataka errezian jarrita, eskerrik asko benetan. Oiana eta Bixente, zatozte? Bueno, saioaren aurretik aritu gara gure artean pixka bat aipatzen eta gaurkoan ezin nuen hau gai bezala jarri gabe utzi. 25 urte baino gehiago dira, bertso saio hau hemen San Bartolome gauez egiten dela. Aurten da lehen aldia, San Bartolome gauetik igandea arratsaldera pasa duguna. Zue biok amezketarrak zarete eta bikotea zarete. Etzarete oso festazaleak eta ekitaldi jakin batzuetara baino etzarete joaten. Eta horietan sakratuenetarikoa bertso saioa. Egun bat egingo dugu atzera. Atzoko gaua, San Bartolome gaueko 11ak. Bertso saiorik ez denez, etxean geratu zarete, telebistari begira zaudete, denbora zerbaitetan pasa beharreta, eta oraintxe entzun duzue leihotik sartzen plazan hasi den berbena taldea. Kosta zaigu etxean gauez errenditzen, ta orain zerta sofan musika aditzen, pixkanaka gorputza doa entenditzen, euliak ez dirala gauetan mugitzen, euliak ez dirala gauetan mugitzen. Sofan musika entzuten, biok bare-bare, gaizki ere ez gaude, ederki xuabe. Baino egun arraroa, dijoa alare, zer da San Bartolome bertso saioi gabe, zer da San Bartolome bertso saioi gabe. Ibarran bazegon bat aurrez parez pare, ta gure ohiturazan afarian jabe, beti postre gabe eta berandu alare, gaur behintzat afaldu det presarikan gabe, gaur behintzat afaldu det presarikan gabe. Gozoa faldu dugu, presa izan edo ez, baino orain barruan tristura ondo ez. Peinak asetzen gintun, maizgu agur doblez, gaur ze postre daukagu bertsoaren ordez. Gaur ze postre daukagu bertsoaren ordez. Peñaren doinu luze hoiek faltan antza, ta horrek kendu dio gauari norantza, baino ohiturak behar du bere
Zergatik ez plazara joan ta egin dantza, zergatik ez plazara joan ta egin dantza. Lehen egiten bagendun guk dantza gutxitan, orain ezurrak daude iaia kilikan. Lehen bertso saioa zan beti ilun biztan, nola izango dira frontoian argitan, nola izango dira frontoian argitan. Bai ilunez obeziran aldarriak, beraiek ilun biztan apropos jarriak, bertsolariak dira oso entzungarriak, baino inoiz ez dira hain ikusgarriak, baino inoiz ez dira hain ikusgarriak. Bertsolarien planta finda dotorea, barruan daukatena hitzetan gordea. Biak ikusi bihar kanpota bernea, hortantxe izango du kanbiok mesedea. Hortantxe izango du kanbiok mesedea. San Bartolome gaua ta libre gaudegu, akaso dantza pixkat egin dezakegu, ta programak igande bete-betea du, momentuz igande bat irabazi dugu, momentuz igande bat irabazi dugu. Ta irabazi hori ez da gutxi edo, bihar gaizki pasatzerik ez detnik espero. Bertso saioa entzun frontoian lehenengo, eta geok probatu sardoa ta gero, eta geok probatu sardoa ta gero. Eskerrik asko bioi, eta ea, Bixentek eta biok aipatu dugu. Urteren baten lortuko deula saioa azkeneko egunen beharren, bertso saioa, festen hasiera izatea eta biok eskertuko dugu. Txiste hori alde batera utzita agin eta honintza, altxa mesedez. Aita alabak zeate. Agin lurrarekin erabat lanean areitu izan naiz, nekazaritzan. Familia aurrera atera behar eta hortxe ibili izan naiz beti nekazaritza intentsiboan, botikak, produktuak eta aldan guztiarekin tratatuz. Honintza alabak urteetan eztik lurrarekiko interes berezirik azaldu, baina azken urtetxoetan bai, eta ustekabean pixkanaka berak harturik nekazaritzako etxeko erreleboa. Bazaramatzak ja bazaramak denboratxo bat, eta hiri harridurarako, ara non, apurka, transmititzen joan naizen nekazaritza eredu hori, aldatzen hasi den honintza, eta hire haurtzaroko nekazaritzara izultzen ari den, nekazaritza intentsibo hori alde batera utzi, eta produkturik eta ahalik eta gutxiena erabiliz, nola ari den. Gaur ere, hortxe ikusi duk, honintza, baratzean bertan, berenjene eta tomateen artean. Aldaketa eginda haundila sakona,
gure baserri honen parian dagona, gure traktore eta sulfato bombona, bakoitzak egiten du alduen ondona, bakoitzak egiten du alduen ondona. Desberdin manejatzen dut nire batuta, baina ez dizut botatzen nik ezeren kulpa, naiz beste ideia bat izan errotuta, lehen ere etzeundeten oso erratuta, lehen ere etzeundeten oso erratuta. Baino naturak dizkin olako katiak, eguraldiak ere dakartzan kaltiak, bere neurria baitu poza ematiak, nola gorritu ditu nire tomatiak, nola gorritu ditu nire tomatiak. Basarri eguzkiak erredie punta, salbatu dira denak goizamar bilduta, baina nire ezinak zurion hartuta, gorrinarekin nago desesperatuta, gorrinarekin nago desesperatuta. Tomaterikan ezin ondo koloretu, eta berenjenarik etzaigu moretu, naizta garai bateko oituran loretu, lan baldintzak ez dira gehiegi hobetu, lan baldintzak ez dira gehiegi hobetu. Lana egin duzue handienentzako, baldintzak haien esku egon direlako, baina benetan aita enabilain txarto, merkatuen logika denetatik kanpo, merkatuen logika denetatik kanpo. Amaika oitura zar ederren etete, haiek gerora ez dira ateratzen merke, merkatu logikatik kanpo edo menpe, hemen egin bihar da mai guztia bete, hemen egin bihar da mai guztia bete. Dena utzita hortik joango algaragu, iluntzea osorik guretzat daukagu, lanik ez dut egiten behar denean salbu, eta gaurko mairako sobera daukagu, eta gaurko mairako sobera daukagu. Nola hurbildu degun bilok distantzia, ta hartu baserriko lanaren antsia, paperak partitziak dauka garrantzia,
neri tokatzea altzait bilobak zaintzia, neri tokatzea altzait bilobak zaintzia. Betiko oitureri tira eta tira, dena ikusteko gai bazina zikira, aita alaben plana dugu hau begira, umek aita bat dute konponduko dira, umek aita bat dute konponduko dira. Eskerrik asko bioi, eta altxa, segidan bostok. Aginek etzekien, baina, bueno, urrengo gairako ja bidea egin didak. Angel Mari, atxona, aiz, eta atzeko lau hauek ire bilobak. Zein, baino zein jatorragoak, zeinen ongi eziak, ez dauzkak saltzeko. San Bartolome eguna, bazkaria egin dizue, festetan beti bezala, eta bilobekin jetxiaiz plazara. Tiro pitxona ikusi duk eta ire eiztari izena atera ere bai. Bilobak hain maiteak izan da tiro pitxonera joan eta bakoitzari zerbait eskaini nahi diok. Baina, esaguk biloba bakoitzari zer emango dioan tiro pitxonetik eta gero bilobok erantzunea hori otezen nahi zenutena edo ez. Tiroka hemen nabil, betiko antzera, zerbaitetan nik egin, behar det aurrera, pitusa zuretzako, konforme alzera, zuk beti izan dezu pitusan tankera, zuk beti izan dezu pitusan tankera. Askoz nahiago nuen panpin bat beroa, argi egiten duna distiran eroa, baino nola tiroka jazeran zeroa, argiak nik pizteko eman metxeroa, argiak nik pizteko eman metxeroa. Pitusa eman diot, orain zerbait falta, haure konforma ezin, jaunak hau da marka, hartza emango dizut, besteak lagata, zure hartzak bezala zakarra zerata, zure hartzak bezala zakarra zerata. 15 urte ditut, ni naiz neska motza, baina aitonarentzat akaso latosa, haze mierda hartza bat, aiton hau da lotza, atera behar zenidan pintalabiosa, atera behar zenidan pintalabiosa. Oraingo traste hori, ainaiz apuntatzen, izan ere nik beti, ezpaidut fallatzen,
hau beti sardu edaten, sardotan hain zuzen, tori sakakortxoa, ea isiltzea izen, tori sakakortxoa, ea isiltzea izen. Atxonak enduzazu, begitako benda, guazen tiro pitxoira esan zidan benga, Eusebio anaiak ipintzen zuen da, lehenago 8 ziran gaur bat gelditzen da, lehenago 8 ziran gaur bat gelditzen da. Hau iloba zarrena, ez da berriketa, beti neskei begira, honek dauka jeta, hartu ezak kondoia, sobrean gordeta, ik bestela 4 ume eingo dituketa, ik bestela 4 ume eingo dituketa. Kondoikaja ikusi, ez labana ez moto, zure proposamena, naiz izan gustoko, 30 palillo, 30 oztopo, atxona erdik ere ez dituzu joko, atxona erdik ere ez dituzu joko. Izan ere ilobak baditut ugari, ta zer emango diot azkenekoari. Oso goaiza politak ilobatxo tori, ea behingoz mozten deken motosikin hori. Ea behingoz mozten deken motosikin hori.